Egun on guztioi, Euskaltzainburua, Arantzazoko Frantziskotarren ordezkaria, diputatu nagusia, alkatea, Laural Kutxako ordezkari gorena, eta Euskaltzain guztiok egun on. Joan den maiatzean, Lasarten bilera egin zuen udal topek. Udaletako euskara zerbitzuetan lan egiten duten teknikari eta arduradunak elkartzen ditu talde honek. Eta 3 hizlari entzun genituen bertan. 3 andrazkoak eta gazteak. Euskaraldia zuten mintzagai. Eta nork bere euskaran kontatu zigun nola ari ziren lanean. Nor bere herrian, bat Baztanen, bestea Zarautzen eta 3. iparraldean. Nor bere ardura eta erantzukizunetik, laister gauzatuko den ekimena prestatzen. 3 ziren euskaldun zahar, eta 3 zituzten ikasiak euskara batuaren oinarri eta arauak. Eta nork bere ikutua, nork bere euskalkiaren nabardura eman zion bere berbaldiari. Hizkuntza estandar bera zerabilten, nork bere tokiko euskararen printzaz ornitua. Entzun genuenak hizkuntza normalizatu bat zirudien. Normalizatua hiztegian eta deklinabidean. Normalizatua hitzen eta aditzen formetan. Euskara pixka bat landu duen edonork ulertzeko modukoa. Duela 50 urte Arantzazun elkartu zirenek izan ez zutena zeukaten 3 arduradunok. Eredu bat, alegia. Eta pentsatu nuen, 1978ko Arantzazu eta 2018ko Lasarte bitartean dagoen jauzia, perspektiba egokia zela euskararen estandarizazio prozesua zertan den irudikatzeko. Baita ere, Euskaltzaindiak Arantzazuko 7. biltzar hartan onartutako proposamenak nola garatu diren neurtzeko. Badira 50 urte biltzarura izan zela, eta ezer ez da berdin. Ez da berdin gure gizartea, ez gure herria, ez da berdin Arantzazu, ez Euskaltzaindia, ez da euskara bera ere. Aldaketak handi izan dira. Eta horrexegatik, aldaketak sakonak izan direlako egoki da 17. biltzar honen hasieran oroitzapen aipamena egitea gertaera hartan protagonismo berezia izan zuten Euskaltzaindiari, Luis Villasanteri eta Arantzazuri. Arantzazu gaur ez da berdin. Gaur ez da aldi hartan zen kristau fedearen eta euskara zaletasunaren kabi eta itsasargia. Baina hemen da oraindik bere etorkizuna gogoan. Eta Arantzazurekin batera, Aita Villasante Frantziskotarraren aipamena egin behar dela uste dut gaur. Haren jardunaldi eta ekimenak goraipu eta omen merezi dituelako. Luis Villasantek hartu zuen Euskaltzaindiaren lema Arantzazun euskara batuaren oinarriak ezarrita handik 2 urtetara, 1970ean. Eta haren gidaritzapean bizi izan zituen unerik zailenak eta pausurik eraginkorrenak gure hizkuntza eredu estandar batu eta normalizatua finkatzeko ekimenak. Asko zor diogu Gernikan jaio eta Batasunaren alde lan eskerga egin zuen Eliz Gizon, ikertzaile eta Euskaltzainburuari. Eta egoki da gaurko egunez hark idatzitako euskararen auziaz liburuan esandako batzuk ona ekartzea. Honela zioen pasarte batean. Hizkuntza estandar delakoa, beste hitzez esanik euskara batua, sortzearen asmoa eta ekintza izan da seguru aski, azken 20 urte honetan eman den urratzik emankorrena. Oldar honek arnaz berria ekarri diola euskarari, ez da dudarik. Eta Luis Villasantek euskara batuari egindako aipamenarekin batera, eta haren hitzetan Euskaltzaindiaren eta bere egitekoaren aipamena ere egin nahi dut. Villasanteren hitzak berriro. Hizkuntzari buruz arauak ematea, horretarako dauka eginbide eta eskubide bat berari bakarrik eman zaiona. Hizkuntzan beharrezkoa da honelako autoritate bat egotea, honelako arauak emateko, baina bat bakarra. Eta autoritate hori Euskaltzaindiak du, honela esan zuen. Eta hala da, hori izan du bere egiteko nagusia bere sorreratik bertatik Euskaltzaindiak. Eta arauak emateko funtzio nagusiari onartua du 2018an, alegia gaur egun, indarrean dagoen Euskal Herrietako estatus politiko eta instituzionaletan.
Hala aitortzen diote gure testu juridikoek Euskal Autonomia Erkidegoan bezala Nafarroan ere. Baita ere, onespen erabakien bitartez sortu berri diren iparraldeko erakundeak. Esango nuke, euskararen eredu estandarra finkatzeko helburuak ebatzien zein hobespenen bidetik egindako proposamenek egiteko jakin eta zehatz bat eman diotela euskaltzaindiari, bai orain arte eta bai hemendik aurrera. Bizi berritu eta goretsi egin du batasunak euskaltzaindia. Bilasanteren hitzak berriro. Zer naiz gisaz, hau esan daitekeela uste dut, euskara batuarena izan dela euskaltzaindiak azkenaldi honetan bere gain hartu duen obrarik handiena, eta euskarari indar eta arnaz berri gehien eman diona. Baina, 1998an bezala, ez bezala, barkatu, euskaltzaindia gaur ez dago bakarrik. Herri erakunde berri eta altsuak dauzka inguruan. Eta horiekin batera, unibertsitatea, ikerketa sistema bat, hezkuntza sistema edo sarea maila guztietan, idatzizko zein ikus-entzunezko hedabideak, argitaletxeak eta sortzaile andana bat. Asko eta asko, euskara eta euskaraz sortzen. Asko eta asko, euskaltzaindiari begira. Eta euskaltzaindia ez da ente abstraktu bat. Ez da zer abstraktu bat. Zuek osatzen duzue euskaltzaindia. Euskaltzain osoek. Euskaltzain urgazle eta laguntzaileek eta bertako langileek. Euskal komunitateak ahaldundu egin zaituzte hizkuntzari buruzko erabakiak har ditzazuen. Eta zuen proposamen erantzun eta erabakien zain dituzue uneoro komunitate horren eragileak eta kideak. Idazleak, kazetariak, komunikatzaileak, irakasleak, ikasleak, testugileak, itzultzaileak, jendaurrean berba egin behar dutenak, euskara baliatu nahi duen mundu oso bat. Eta horrek, erantzukizun larri bat uzten du zuen gainean. Erantzun zehatzak, argiak eta berealakoak behar ditugu. Eta denok gara jeloskor dauzkagun eginkizunez eta almenez, baita urkoek egin nahi dutenaz ere. 50 urteko ibilbidearen ondoren, erronka berriak ditu euskara batuak. Euskarak berak dituen erronka berberak direla esango nuke. Lehenengo eta nagusiena, diputatu nagusiek ongi esan duen bezala, ezagutzaren mailan eman den aurrerapena erabilerara eramatea. Ezagutzetik erabiltzera pasatzea. Eta aldi berean, erronka nagusi badu euskaltzaindiak. Euskarak eta euskaldunok egin beharreko bide horretan, herriaren zerbitzula zaudetela argi edukirik, euskararen hiztun eta erabiltzaileoi arau eta irizpide argiak eskaintzea. Euskara komunikazio tresna egoki eta erabilgarri dakigun. Bide luzia egin dugu eta oparoa. Bilasantek idatzita utzi zuen bezala, horrek ez du esan nahi akatsak egon ez direnik. Gizonen obra denetan egon ohi diren bezala. Baina estimatzen dugu zuen lana, estimatzen dugu zuen irizpidea, eta zuekin lankidetzarako asmoa berrituz, lankidetzarako borondate honen aitorpena egiten dugu, euskararen batasunerako lehen proposamenak egintzen dituzten tokian bertan. Arantzazun, ekin eta jarrai. Zorionak eta eskerrik asko.